Baldor jaunak sartuko da telematikoki. Zuten da, ezta? Bai. Bai, Vale. bai. Horrela. Kaixo, egun on guztioi, lehenik eta behin esatea Euskaraldiaren kanpainan parte hartzen ari naizela, eta horregatik ere gaurko egunean txapa ez dakit ikusten den, baina euskeraz egingo dut nire hitzartze guztia. Presidente jauna eta egun on guztioi, eta eskerrik asko hitza ematearren, gaur behin ere badaukagu okupazioaren fenomenoaren inguruko PPek aurkeztu duen mozio bat. Posten nau behintzat gaurkoan eztabaidari bide ematea, eta ez Gasteizko udaletxeak egiten duen moduan ideien borrokari uko egin eta hitzaldeak debekatzen dituela Aldave gizartetxean orain dela gutxi egin duen bezala. Hala ere, eskerrak ere, Arantza Tirado idazleak orain dela gutxi elkarrizketa batean esan zuen moduan, que aunque la ultraderecha mundial quiera marcar los límites de lo que se puede opinar o no se puede opinar, todavía queda mucha gente que no se arrodilla y da la batalla ideológica, ez? Orduan, guk gaurkoan ere, eztabaida ideologiko horri ekingo diogu edo ekin nahi diogu behintzat. Mozioaren mamian sartu baino lehen, nik uste da importantea dela testuingurua ondo kokatzea. Alde batetik, komentatu da ja, baina mozio hau estatuko logika politikoari erantzuten dio zuzenean, eta gaurkoa beraz, Espainiako 3 ultraeskuinen arteko lehia eta liskarren arabera ulertu behar du. Bestetik, naiz eta apur bat desfasatuta geratu den, uda bizi izandako kontestuan kokatu behar du. Zeinetan, beldurraren kanpaina oso bat martxan jarri zen, hainbat masa edabideren laguntza ordainezinarekin. Eta ordainezina diodanean da hitz egiteko modu bat besterik ez. Behin testuingurua kokatuta, helburuak zeintzuk diren argitu beharko genituzke. Izan ere, helburua ez da etxebizitzaren problematika erantzun integral bat ematea, edota jendeak dituen arazoei konponbidea bilatzea ez. Nire ustez helburua hirukoitza da. Lehenengoa da pobrezia eta merkatu logikaren aurreko alternatiben estigmatizazioa eta kriminalizazioa bultzatzea, bigarrenik COVID-19ak azeleratu duen krisi sozioekonomikoak eragingo dituen ondorioi aurre egiten saiatu eta marko diskurtsibo bat osatu. Horrela, langile klasea osatzen dugunon arteko arrakalak eta gatazkak handitzea bilatzen duzue, eta ea horrela elite finantziarioen interesak ez ditugun zalantzan jartzen. Eta azkenik edo hirugarren helburua nire ustez bada hemengo eskuinaren, hau da PNV-ren joko zelaia markatzea, eta ea horrela kontraesanak edo deseroso jartzea lortzen duzuen. Hiru horiek dira nire ustez behintzat mozio honekin bilatzen dituzuen helburuak. Egitan, etxebizitzaren inguruan dagoen arazo larriaren aurrean irtenbide bat bilatu nahiko bazenute, ezin dituzkete kausak eta ondorioak nahaztu. Gaia oso konplexua da, eta nik hori onartzen dut, eta ertz ugarietatik uste dut heldu halko geniokela gai honi. Nik gaur hemen batzuk bakarrik aipatu nahiko nituzke. Alde batetik edazteko, FOESA informeak, Caritasen informeak, dioen bezala, hemen, EAen, etxebizitza, desberdintasunaren eta gizarte bazterketaren kausa nagusia bihurtu da. Azken 7 urteetan, 22% izan da alokairu librearen batazbesteko igoera EAen. Orain, 1.000 eurotik gora kokatzen da prezio hori. Eta Gasteizen, beste hiriburu batzuekin konparatuta, azken urteetako gorakada haren nabarmenakoa izan da. Babes ofizialerako izan behar zuten etxeak, putre funtzei saltzen zaizkie. Eta hemen Gasteizen eukidugu adibide bat, Biozalkirreren adibidea, baina hori adibide soil bat besterik ez da, logika oso baten baitan. Eusko Jaurlaritzaren datuen arabera, gutxienez, bizilagunik gabeko 5.000 etxebizitza inguru daude Araban. Eta horietatik, 1.500etan esku hartu dezake Eusko Jaurlaritzak gaur bertan. Gasteizen, alokairu sozialaren zai daunden, 6.500 familia dauzkagu. Eta azkenik, beste gai bat heldualko geniokela, 233 familia etxegabetu dira EAen urte honen lehen 6 hilabetetan. Bai, ondo entzun duzue. 6 hilabetetan, 233 familia etxegabetu dira, etxetik bota dituzte,
gure herriko 3 lurralde hauetan. Baina, zuek gaurkoan aurkeztu duzuen mozioa, ez duzue hortik enfokatu, ez duzue etxebizitzaren gaiari duen garrantzia eman. Zuek berriro ondorioetara jo duzue. Eta gure ustez, arazoaren muina, hurrengoa da, etxebizitzaren kontzepzio kapitala mantentzen jarraitzen dela. Hau da, etxebizitzari merkantzia balorea ematen jarraitzen diogula. Eta beste norabide batean legislatu den arren, kontua da, etxebizitzaren euskal legea ez dela ez aplikatzen, ez da garatzen ere, behintzat beharko luken erritmoetan. Eta horregaitik proposatu dugun mozioa, eta bertan aurkeztu ditugun 4 puntu horiek. Bai, lehenengoa dela okupazioaren atzean, argiki etxebizitza bat eskuratzeko arazoa dagoela, bigarrena, etxebizitza politika indartu behar dela, etxebizitza sozialen sustapenarekin, hirugarrena, baliabide publikoen 100% dedikatu behar dela eraberritzetara eta alokairu sozialetara, eta azkenik 4. puntua etxe hutzen funtzio soziala bermatzeko dekretuari behin betiko onespena eman behar zaiola. Orduan, behin argi utzita okupazioarena arazoaren kausa baino ez dela, arazoaren kausa baino ondorioa dela, aurkeztutako mozioarekin hainbat apunte egitea gustatuko litzaidake. Batzuk jada egin dira, orduan saiatuko naiz errepikatzen. Rodríguez jaunak ederki ondo azaldu du usurpazioa eta etxean indarrez hartzearen edo allanamientoaren arteko ezberdintasuna. Orduan, imaginatzen dute Oiarzabal jauna nahiko argi geratu zaizuela, eta orduan, gomendia izango litzateke kode penala errepasatzea horrelako mozioak aurkeztu baino lehen. Bestetik, aipatzen duzu jabetza pribatua defendatu nahi duzuela. Bada, sustatu dezakezue desjabetzea kontserbatzeko eta birgaitzeko bete beharra betetzen ez denean, adibidez, edota proposatu aldituzuen neurriak etxebizitza hutsei atera bidea emateko, esate baterako gaineko zergak igotzea. Horrela defendatu ahalko zenukete benetan jabetza pribatua. Izan ere, komentatuen moduan, okupazioak etxebizitza eta eraikin abandonatuetan edo hutsetan ematen dira. Eta bide batez, zuen mozioaren 2. puntuan sartu nahiko nuke, izan ere bertan, nik uste dut, onartzen duzuela, nahi gabe edo, ez dakit, baina onartzen duzue okupazioarena ondorio bat dela, eta ez kausa. Eta are gehiago esango nuke, zuen diskurtso guztia erortzen zaizuela uste dut. Izan ere, hortaz, ea behingoz jetak edo parasitoak bezalako terminoak erabiltzeari utzi egiten dio zuen, eta onartzen duzuen zuen konstituzio sakrosantua ez dela betetzen. Eta zehazki 47. artikulu hori ez dela betetzen. Eta, bukatzeko, nire hitzartzearekin bukatzeko, ez dakiala oso ondo denbora zelan nabilen, okupazioaren arira datu batzuekin bukatu nahiko nuke. Etxebizitza okupatuen 70%, 70%aren jabetza bankuena da. 10% jabego handiena, hau da, 50 etxebizitza, baino gehiago dituztena. Eta 2% inmobiliaria edo inbertsio funtzena, hau da, 82%. Orduan, nire ustez, Rodríguez jaunak ere aipatu duen moduan, ausartak izan behar zarete eta argiki azaldu behar diozue jendeari zuen interesak hauek defendatzea direla. Hauen interesak defendatzea direla, hori dela zuen helburu bakarra. Bestetik, aipatu nahiko nuke, esaretela ez da mozioa Euskal Herriratzen saiatu. Bestela, jakingo zenuten etxebizitzaren okupazioak behera egin duela Euskal Herrian. Eta EAen zehazki 2,7 jaitsi dela. Eta datu absolutuetara jotzen badugu, ineren datuen arabera, 1,3 milioi etxebizitza baino gehiago daude. Horietatik, 116.469 utzik. Badakizu esen bat okupazio eman diren 2009an, 330 eman ziren hemen. Ondorioz, nik eskatuko nizueke zuei, mesedez, demagogia alde batera ustea, ze atxibildutik, argi daukagu eta argi utzi dugu, non topatu algaitu zuen. Horrelako mezioetan, desde luego ez. Guk ez dugu onartuko etxerik gabeko jendea egotea, ez eta jenderik gabeko etxeak egotea ere. 11 udaletan egiten ari garen moduan, norabide horretan jarraituko dugu lanean, eta etxebizitzaren problematikari irtenbide integral eta berdinzale bat bilatzen jarraituko dugu. Eta nire bigarren hitzartean saiatuko naiz sartzen beste taldeen mozioekin, edo gure
gure postura zehazten. Eskerrik asko. Mi esker Balbor jauna. Egunon guztioi eta eskerrik asko berriro hori, presidente jauna. Lehen komentatu moduan, pasako naiz gure bosken aldea zehaztera, bai. Elkarrekin Araba taldeak aurkeztutakoaren emendakinarekin, alde egingo dugu, lehen hitzartzean aipatu duan moduan, beraiek aurkezten duten 3 puntuak behar beharrezkoak direla uste dugu, eta proposamen hauek ere, gure herri programaren zutabe nagusiak dira, eta gainera azkenaldian horrelako ekimen bateratuak burutu ditugu instituzio ezberdinetan. Bai. Foru gobernua sostengatzen duten taldeekin, ikusitakoak ikusita orain arte, gehiegi harritzen ez banagoene, beste behin gerundian dauden aditzak, topatu alditugu, eta gure lurraldean etxebizitza politika, gaur egun dauzkagun etxebizitza politikak balekoak direla uste baduzue, honetan nire ustez begiratzekoa dela. Gauzak hobetzeko margen handia dago, eta datu batzuk aipatu ditut, baina datu ez aparte, seguru nago hemengo gehienak hurbiletik ezagutuko duzuela gazteren bat etxebizitza eskuratzeko ezintasunak dituela, edo eta familiaren bat ezin diona aurre egin etxebizitzen gastuei, ez? Eta horrelaz bada, uste dut perfil oso konkretu bateko jendea singuratzen zaretela izango dela. Baina, nik uste dut gaur zuen mozioan hartuko bada ere, errealidadea ezin dela mozioen azpian eskudatu, eta 3/2015 legea ez da betetzen, ez da garatzen ari, eta gure herriko 3 lurralde hauetan etxebizitzarena arazo potoloa da. Eta hori hor dago, eta bakoitzak ere egin behar duen autokritika, agian ez publikoki, baina bai gero jardunean. Eta, beste alde batetik, esatea, Euskal Herria Bildutik etxebizitza politika argi eta zehatz bat daukagula, eta gaur bezalako, Nogales jaunak esan duen moduan, gaur bezalako antzeslanek guri behintzat ez digute askotarako balio, etxebizitza ez da luxuzko produktu bat bilakatu behar, ez da negozioak egiteko tresna bat izan behar, etxebizitzarena eskubide subjektibo bat izan behar da, hori argi eta garbi. Eta nahiz eta gaur hemen ideia hori ez denon hartuko, edo behintzat norabide horretan sakonduko ez bada, EH Bildutik, Euskal Herria Bildutik oso argi daukagu hori eta hori horrela ulertzen du. Badakit bestaldetik, gaur Ibarrondo jauna batu zaigula batzar hauetara, ez dela hori zuen ikuspegia, oso argi utzi zuen berak bere zinegotzi garaian, Gasteizen zinegotzi garaian egondakoan, espekulatzaileei bide emateko politiken alde egin zuela, eta pelotasoaren kulturan sakontzea dela bere edo zuen ideologia nagusia. Horren arira edo, zuek saiatu zarete guri leporatzen, edo okupen lagunak edo erradikalak bezalase aurkeztu nahi izan gaituzu, horrekin lotuta nik 2 argipen askarre egin nahiko nituzke eta horrekin bukatu. Alde batetik, zuen tresneria guztia martxan jarri duzue pobrezia eta bizitza prekariedadea kriminalizatu eta honen aurrean ahotsa altzatzen duen edonor seinalatzeko eta jakin dezazuen gu ez garela inoiz zuen joko horretan eroriko eta badirudi ere gaurko batzarrak, gaurko plenoak ez dela ere joko horretan eroriko. Eta gainera esan beharra dugu hemen laguntxoak dituzuenak, nik uste dut zuek zaretela, laguntxoak dituzuen bakarrak zuek zaretela, bai administrazio kontseiluetara sarbide erraza duzuelako, bai funtz putre batzu manejatzen dituzuelako, eta hor imaginatzen dut oso ondo ezagutuko duzuela zuen alderdikoak Cerberus funtza, ez da. Eta bigarren afirmazioarekin, esatea bai, gu erradikala garela, noski. Izan ere, gu arazoen sustraietara jotzen dugu, hau da, a la raíz de los problemas jotzen dugu, eta ez gara jartzearen aldekoak. Arazo strukturalei konponbide integralak bilatzen saiatzen gara. Beraz, lasai hartu eta, gure bidetik ez gaituzuela aterako, gu hona etorri gara jendea babesteko, eta hori da, eta hori egiteko, gure ustez ezinbestekoa da, jendeak etxe bizitza duin bat edukitzea, eta hori sebera da guk aldarrikatzen dugun erradikaltasuna. Jendeak etxe bizitza duin bat edukitzea, bere bizi proiektua aurrera atera izateko.
Besterik gabe, eskerrik asko.